여보 나온 거 뛰어이? 에다 아께 Bueno, azken konzentrazioan esan genizuen zerbait animatuago egitea saiatuko ginela, ez? Eh? Eta, bueno, pentsatu duguna da, Eusko Jaurlaritza oso oso gaizto portatzen ari denez, bere langileekin, ba, funtzio publikoko ordezkari nagusi den, Erkoreka jaunari, Olentzero ikatza emango diola. Ze, izan ere, Olentzerok ikusten du guztia, eta badaki ze gaiztoa izaten ari den Eusko Jaurlaritza bere langileekin. Eta orain, ba, gure bi pertsonari hauek, ba, botako dute bertso pare bat. Bale? Venga, ba. Rajoyren politika aplikatzen hasi Rajoyren politika ni aplikatzen hasi Euskadira ekarri dut Espainiar hartazi Leitezi egiteko ninduten ta ezi Soldata handitzea ez aldut merezi Leitezi Espainiari zuba diozuna Nirekiko gostera neke dizuzuma Zure soldatan ditu zubain muturduna Hain justu langilei txikitu dizuna Honen lastana dirua zan daiteke biontzat erdi bana Gainera lortu dizut herri aurrean fama Telebistan zaudeta emaztea tadana Esteldu diguzue euskaldun kultura Majo bizi zarete langileen kontura Ikatzakarri dizut medezi modura Ata solua garbitu ez baduz bardura Yeah! Aiba, lana zueta. Zioi, ba, esortzagatik beste bekire, eta ea, urrengo urteko gabonak iritsi aurretik, ba, berriro ikatza eman beharrik ez daukagu Erkoreka jaunari edo Eusko Jaurlaritzaren ordezkari moduan momentu horretan dagoelari. Bale? Bakatu, hartu zaitezatea sinadura bilketa bat ematen ari garela aurrera dakizuen moduan. Eta, bueno, ba, jadanik 2000 sinadura inguru bildu ditugu, baina jarraituko dugu sinadura biltzen, bai? Eta eskatzen dizuegu ez sinadura horiek, ba, bueno, sinatzeko. Ze, azken batean, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzak ikusi behar du baita ere, ba, langile pilo bat daudela aldarrikapen hauen atzean, bai? Bai, bakarrik esatea gauza da, Ikusi dugu, Euskal Administrazio guztietan iaia dirukainketarik ez direla izan. Ikusten ari gara, zelan, etengabe, erreskuratzen ari nire, galdutako eskubide guztia. Betiko lez, salgo espenpa geratzen da eta gara. Askotan, gure buruari galdetzen dio gunean zelan, de posible hau. Baloratzen dugu sindikatotatik be, gutxienez, negoziazio kolektibo baten aurrean, ez dela nahiko maia eta arai batearekin. Behar dugu plantilla aktibatuta egotea be. Orduan gaur hasi gara alde batetik sinaduren bilketatuz honekin. Laguna planteatu duen moduan ez da bukatu. Nahiko ondo hasia da eta nahi duguna da oraingo aurtengo negoziazioa egitea langile guztiekin batera. Alde batetik lehenengo eskaera izan da sinadura bilatzea, baina ez da bakarra izango. Hamabostero mobilizazioak egingo ditugu. Eskatzen dizuegu, hau mesedez, eskatzen dizuegu hor egotea danok tinko. Daukagu gauza garri. Dakigu batasun sindikalaren bitartez
urrunera joan gaitezkela, badin eta plantilla gurekin batera badago. Orduan hau dela eta urrengo mobilizazioetara be parte hartzera konbidatzen zaituztegu. Eta sindikatuan artean gaurko balorazioa egin eta aurrera joango gara. Eta horretan daude, horretarako laguntza eskatzen dut.